Zatian pixkat, magoite basalpenak, landuko dugu pixkat, emakumeak gerra zibilan erpizun parte hartzean inguruan. Gai hau askotan ez ezaguna izatea, arrazoiak badaude, izane kontuan eduki berdeu, ikerketa hildoa honeko berria dela, eta 21. mendeko, bigarren hamarkadan edo horrela hasiko zitzaion, ikerketak ugaritzen hasiko zean gai honen inguruan. Batez, genero perspektiba bat emanez, gerra zibilan inguruan dauden ikerketa ezberdinei. Horregatikan, hau aipatzen, gaur emango egiten zifrak eta bar, beti hartu egiteu gutxiengo zifra bezala. Ze ibiltzeranak frankismoko errepresioa aztertzen eta bar, bakigu, bihar, astelenean, emakume errepresionatu gehi aurkituko diteula, eta beraz, frontean fusian bizkarriak hartuta, lehenengo lerroan egontzean emakume gehiago aurkituko diteula, orduan gaur emango ditugu zifrak, gutxiengo zifra bezala hartu. Geografikoki pixkat kokatu Euskal Herri mailan, Gipuzkoa zentratuz dago adibideen bat sartuet Goierrekoa. Baina pixkat orokorragoa izango da, joera nagusiak eta bar ulertzeko. Orduan, nik banatu hiru zatitan nire hitzartze hau, lehenengoa izango da, pixkat ulertu berdeu emakumeak eta batez ere emakume langileak zergatik egiten duen autopolitiko hori frontera joateko. Azkenean, emakumea berra joatea da autopolitiko konstiente bat garai honetan. 20. mendian, hori landuko lehenengo, bigarrenik frontean emakumeak bete zituen paper ezberdinak landuko ditut, izango zana erretaguardian, hau da lehenengo filan emozianak borrokan, edo eta atzera guardiako ze paper bete zituen emakumeak gerran. Eta azkenik, hau pixkat gainetika, baina emakume guzti hauek egintzuten autu honegatika jasantzuten errepresioa gainetik aztertuko dugu. Eta ez bakarrekan frontean milizianak borrokan, baizik eta frontean aritu ziren emazteak izan zianak, alabak, familiarrak, beraiek ere jasantzuten errepresioa, eta eskatorren inguruan jartzen dugu. Orduan, ja sartzeko kontuan eduki berdeu, ulertu ahal izateko emakumeak hartu zen autu hori frontera joateko, ulertu behar da aurretik, Bigarren Errepublikan zer nolako ibilbide politikoa eduki zuten emakume hauek. 20. mendian, bi subjektu bezala separatzea emakumeanak, neongo zen emakume tradizionala, gizarte orden tradizionala jarraitzen zuna, ama ona izan bertzuna, etxera sokorautasuna, zaintza lanak ingo zituna, eta pixkat esplazauta gauko zena ekonomia horretatik, hau da, subjektu dependente bat izango zenak izanekiko. Eta beste subjektu eukiko genuke, aipatzea, subjektu hau izango dela Euskal Herrian gehien eukiko deuna, subjektu tradizionala, eta Euskal Herrian hori lotukoa abertzaletasunakin, subjektu tradizionala abertzaletasunakin lotukoa. Eta bigarren subjektua izango da, emakume modernoa deitzen zaiona, pixka bat espazio publikoa hartu nahi zuna, eta batez ere beraien helburua zen subjektu politiko bilakatzea emakumea. Eta hauek izango dira, nolabait, emakume komunistak, anarkistak, sozialistak eta Errepublikaren gobernuaren alde kokatu zianak edo lerratu zianak. Orduan, hau izango da, Euskal Herri mailan, Gipuzkoa mailan emakumeen gutxiengo bat, ze kontuan eduki berdeu honek determinatzen du bai, bere toki geografikoak determinatzeu ze emakume mota edo, ze izaera politiko edo kultura politiko kikon. Hau da, ez da berdina izango Donostiko eta Kalera Fabrikan lan egiten zuen emakume baten militantzia politikoa edota Segamako emakume nekazari baten militantzia politikoa. Naiz eta biak langile klasiko emakumeak izan eta emakume langileak izan, ez euskaten aukera berdinak antolatzeko eta politika egiteko militatzeko. Orduan, hori kontuan hartuta, banatzen dira aipatu dituten, hasieran aipatu dituten bi subjektuei. Orduan, emakume hemen Euskal Herri mailan, emakume tradizional hori gizarte orden tradizionala jarraitzen zuna, esate abertzaletasun forma hartzen zula, eta emakume hauek afiliatu edo gerturatzen zian emakume abertzale batzara. Eta
Bestetik, esan duen emakume moderno hori, hartuko zuen forma, emakume komunista, anarkista, edota errepublikaren aldeko posizioa zeukan emakumea. Orduan, bi hauek bananduz, emakume abertzale batza EAJ emakumeen elkartia esan, hauek batze zituen abertzaleak eta tradizionalistak, eta elkartea sortu zen 1922 urtean. Naiz eta bere loraldia eukizun Bigarren Errepublika. Horren adibide izango, adibidez bere egoitza edo bere elkartia sortu izana, lurreratu izana beha zainen 31. urtean. Eta zuek dira bat iteko, hauek 36an ja, 30.000 emakume batze zituen elkarten. Zuek dira bat iteko. Emakume hauek espazio publikoa hartu nahi zuten, bai, baina nolait balio tradizional transmititzeko. Hauek betetzen zituzten papera ditzan emakumea subjektu politiko bilakatzea. Baizik eta nolait etxian zeukan ama paper tradizional hori, nolait espazio publikora zabaltzea eta ama soziala papel hori edatzea. Emakume hauek baite zuen adiez propaganda abertzalea, baino betire gizona iristeetan propaganda egite iristezean. Hauek hezkuntzan parte hartzen handi eduki zuen, emakume hauek euskaran transmisore bezala ikusten zian, adin txikiko eta baita adin heldutako jendea euskara irakasten ziren, pixkat rol hori zeuken. Baina baita ere zerbitzu afektiboak ematen zituzten. Gero hau bai, reproduktikoana, gerra garaian emango dituzten zerbitzuak. Zerbitzu hau izango da, nolait gizonezko abertzalia motibatzeko, lan politikoa egiteko motibatzeko, berkosun animoak ematea. Hau gero, gerra garaian, reproduktikoa, emakumeak, bengoiala, behain herritarikan, gutunak idazten frontean da soldatuai, behain animoak egotzeko, eta bai. Hau izango da bateze, orden tradizional horrekin lotuta dagoen, emakumean rol bat. Gero, emakume honen, lehen esan den, lehenengo justo joanek aipatu du Eusko Guarostea, Eusko Guarostean netzien utzi emakumea, emakumeak debekatuta zeukaten frontean Eusko Guarosteakin borrokatzea, eta gerra garaian berez emakume hauek hartuko duten rola izango da atzera guardiako rola da. Ezin izango zuten lehen lerroan frontean fusilak eskarrean hartuta borrokatu. Hau izango da pixkat beraiek euko duten rola da. Zaintza rol hori, familia zaindu behar rol hori, baina atzera guardiako lanak ere bete zituzten, gero aipatuko ditugunak. Izan sukaldari lanak, erizain lanak, ropa josten ibiltzeanak, trajeak sortzen, eta bat. Hau izango da, lehenengo aipatu den emakume subjektu hori, eta hau izango da bere politika egiteko modua, baina behin helburua esan dugu zela ez da subjektu politiko bilakatzea. Baizik eta emakume tradizional horren irudia transmititzea. Eta bigarrenik egongo da, Gipuzkoa mailan, Euskal Herri mailan gutxiengo bat osatzen zuen subjektu moderno hori, izango zara emakume sindikalista, komunista, anarkista, errepublikaren aldeko gobernua posizio hori zeukana, eta emakume hauen helburua bai izan guztiz kontrakoa. Hauen nahi zuten emakumean etxetik atera eta subjektu politiko bilakatzea. Emakume hauek orden tradizional horrekin amaitu nahi zuten, beraz nahi zuten amaitu lamanak eta sexual hori ematen zanakin, eta hau gero desplazaukoa gerra garaian ikusiko dan behaien rol aktibo horrekin, hau da, frontean, lehenengo lerroan egotean rol horrekin. Beren nahi zutelako ere bai, amaitu lamanak eta sexual horrekin, horregatikan funtzean frontean lehenengo lerroan. Hauek, Bigarren Errepublika garaian herri-sarri juten zian mitinak emanez, behaien helburua bai izan formakuntza politikoa, behaien emantzipatzeko, ikusten zuten proiektu politikoa emantzipatzeko emakumea, bai izan, zapalkuntze gabeko, gizartean aldeko borroka, horregatikan behaien usten zuten subjektu politiko gisa, lehenengo lerroan enbertzea. Horregatikan emakume asko eta asko, esan den bezala adibide bat jarri, eta tabakalerako fabrikan lan egiten zuen emakume bat, igual egon esan sindikatuta, CNT-en, UGT-en, eta horrelako emakume perfilak aurkituko dira. Ez eta gutxiengoak izan. Orduan, emakume hauek hartuko duten rola gerra zibilean zehar, edo gerran, hau ja ikusten da, 34ko iraultzan. 34ko
iraultzan, ja, rol aktibo bat hartzen du, armak hartzen dituzte, eta fabriketan lan egiten dituzten emakumeak, bai, barrika antzeko batzuk montatzen dituzte eskirolaren kontra, eta nolait rol aktibo bat ja hartze dute garai horretan. Hortako adibide bat ekarriet, eta pixkat, omentzeko ere bai pertsonali, igual batzuk ezagutuko zuen, Casilda Hernández Vargas, hau izan zen emakume anarkista bat, CNT afiliatuta zeon, Donostiarra zen, eta 54 griko iraultzan, bai ikusen paper oso aktibo bat, lehen lerroan egon zen, eta emakumeanek poliziak harrapau zion propaganda inez, eta otarrian zeraman propaganda, eta baita lergailua, hau da, bomba batzuk. Orduan, arramatu ziotenean, jarri zioten motia da Mujer de la Cesta, eta sarri zioten 29 urteko kartzela zigorra. Kartzelean espetxean entzat, 36 arte, Frente Popularrak, hauteskundeak irabazi arte, eta nolait preso politikoko amnistia lortu zenean, atera zen Casilda kalera, eta berriro ere rol aktibo hori hartu zuen, hau da, 36an estatu kolpea mantzan momentuan, ez zuen dispentsau, eta frontera joan zen, Fusia Bizkaian hartuta. Emakume honek bai hartu zuen parte Irungo bataian, baina baita gero Hilario Zamora zutabeakin Aragoiko eta Ebroko frontean. Emakume honen inguruan liburu bat bai badago idatzita eta bar, eta beak bai kontatzeu, frontean emakume gutxi ziala, baina bazeudela emakumea. Eta pixka bat salaketa batzuk eta barriten ditule bai estereotipo batzen inguruan, gero pixka bat komentauko ditutela. Orduan, argi eta garbi bizi behar da, emakume hauen, hau da, aipatzen nahi ezen bigarren subjektu moderno honen, hau da, subjektu politiko, emakume subjektu politiko honena, gerran gero parte hartzia izan zela autopolitiko oso konstiente bat. Imagina hau izan zen, gara jontan, orden tradizional horrekin apurtzia eta nolabait frontera jutia. Zeskan, aurre iritzi guzti horiekin eta guzti horrekin, gutxiengo bat zian emakume hauek frontera juten zian. Bizkarrean, Fusia Bizkaian hartuta. Orduan, oain pixkat banatuko ditut, Gerra Zibilan zehar, ze paper hartu zuen emakume hauek, eta banatuko erretaguardiako lana, hau da, lehen lerroan entzian emakume hauen lanak zen izan zian, eta zenbat izan zian Euskal Herri mailan, eta ondoren landuko pixkat, atzera guardian, ze paper hartu zituzten, o zer rol hartu zituzten emakume hauek. Erretaguardian, lehen lerroan egontzian emakumeak gaur gaurkoz gutxiengo zifra dakau Hego Euskal Herrian, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba kontuan hartuta, 200 eta 250 miliziana zenbatu dira, baina hauek Euskal Herriko milizia antifascistetan hartzen zuten parte. Emakume hauek zian edo anarkistak edo komunistak, eta azpimarratu beharra dago, eta Gipuzkoa eratorrita 55 emakume izan zian milizia antifascistetan parte hartu zutena. 55 hauetatik 22 armak hartuta frontean egon zian lehenengo lerruan, eta beste 23 egon zian bai miliziatan, baina ez armak hartuta, baizik eta sukaldari edo erizain lanetan. Orduan, historialari asko ere bai errepikatzen guen behin da berriz ikerketa hauetan sartuta daunak, askotan dakaula joera bat mailakatzeko rol horiek frontean, bat armak enkuten sana edo ere balio zutela eta atzean zeudenak sukaldari lanetan, erropan josten edo zauriak sendatzen horiek bigarren maila batean galditzen ziala. Baina azkenean ulertu behar da, fronteak etzula funtzionako bala zauri bat ezosun sendatu ertzen erizainak. Piskat mailaketa horiek saiazteko. Bi adibide ekarritut hemen ingurukoak izango zianak. Bat da, Maria Elias Pascual, Zumarragakoa zen emakume hau, eta Euskal Milizia Antifascistetan parte hartu zuen, eta frontean bertan eraia izan zen. Eta bestetik handakau Maria Garmendia Berasategi, hau Segamarra zen, baina Donostian bizi zen, eta hau ere lehen lerroan nintzen Fusia Bizkaian hartuta, eta Donostiko estatu kolpia eraizteko lanetan parte hartu zuen, eta militar kolpistek bertan erail zuten bai emakume hau. Hemen adibide gertuko dazkau, frontean Fusiakin aritu zianan borrokan. Askotan oso urrun ikuste dugu, edo estigo erakusten hemen emakume milizianak egon ziala, hemen gure eskualdetan, baina bai ontzean da realitate bat izan zen. Euskal Herritik kanpo,
milizianak gehien eduki zituzten lurraldeak edo izan gara, hori, hiriguneak, industrializatutako guneak, ganie klasea pilatuta zen guneak, aktualauta zeuden gunetan, adibidez, Katalunian, eukiko ditu 1.290 miliziana frontean entzianak fusiakin, edo atzera guardiako lanak egiten, eta Madrien kasuan ediz 1.000 emakume. Ikusteko hori bai zifrak, Espainian estatu mailan, milaka emakume izan zian frontean modu batean edo bestean parte hartu zuten. Gero, atzera guardiako rola eduki zuten emakumeak, hau da, lehen lerroan egon ezian emakumeak ere, pila bat izan zian, milaka emakume, eta emakumeak rolotan sekulako parte hartzea eukizun, nahiz eta askotan, ez da nahu plazaratzen, ez da nahu zabaltzen. Eta hori, lehen aipatu etena, historialari askok, azpimarratzen duela emakume hauen garrantzia paper hauek, lan hauek betetzen. Esan deten bezala, emakumeak sukaldari lanetan ibili izan, hau da, elikagaiak lotutako lanak egin zituen atzera guardian, baita erizain gisa ibili izan, baina bestelako lan batzuk bai, egon zian askotan desapertzibido edo pasatzen diana. Adibidez, lehen aipatu beten CNT-ko miliziana Kasilda horrek aipatzen zuen liburu horretan nola beak ikusten zuen frontean zen bitartean emakume batzuk zeuela, eta emakumea esiala gehienetan, egoten ziana, kuaderno eta poligrafo batekin, adibidez, gertatzen zantan idazten, ondoren herriak jarraitu alizateko, gerra kronika guztiak, nola zinpan frontea, eta eta horiek zantziala, emakume miliziana asko, niontziana, kasetari lan hori egiten frontean, hori zantziala, emakume asko eta asko. Gero, lehena aipatu beten egon zianak egiten zerbitzu afektibo horiek hori reproduzitu zala gero Gerra Zibilan amabitxi papera edo madrina gazteleraz bete zuten emakume batzuk ere egotzean, eta hau entzan bai alde republikarrean, baina baita alde frankistan. Helburua zen, gerran zegoen soldaduai animoa egotzea, eta beraz, emakume hauek dedikatzean, nolabait gutunak idaztea soldaduai, animoak egotzeko. Eta hau zen egai, emakumean betezun paper bat, Gerra Zibilan zehar. Rol hau bai lotzea ordena tradizionalakin bat egiten zuen jardun bat bezala, eta nolabait emakumeak gizonezkoan beharran menpeko objektu gisa ikuste zen rol bezala. Eta emakumean abertzale batzako kide askok bai bete zituzten horrelako zeregina. Bestetik, kontuan hartu behar da, gehiengo bat aldiman zen gizonezkoa frontea joaten zana, behaien herritako, hiritako lanpostu asko eta asko betetu zela libre. Orduan, hor emakumeak aukera eukizun, adibidez, ekonomia horretan parte hartzeko edo salto bat egiteko, eta nahi fabriketako, tailerretako eta lanpostuak bete zituzten. Orduan, nolabait ekonomia horrek martxan jarraitzeko, emakumeak rol sortio bat betezun Gerra Zibilan zehar. Bestetikan, aipatu retaguardia, atzera guardia, eta atzera guardian zeuden gehiena, izango zean, emakumezkoak, umiak eta adineko jendean. Orduan, atzera guardian gelditzak ere bai, paseukan arrisko handi bat, zela nolabait bombardeketatikan hiltzeko aukera handi bat zeola. Orduan, horrela Euskal Herrian, 527 emakume hiltzean gutxienez, bombardaketen ondorioz. Orduan, ikusi berdari bai, noski, retaguardian egoteak zeukan arriskoa, borrokan hiltzeko aukera sindikalako, baina retaguardian gehatzeak bai, suposatzen zula sekulako arriskoa. Oain, aipatukoet kronologikoki emakume milizian hauek noiz egontzean frontean. Ez dago, historialari batzuk, esateko, egia da, milizianak gehienak, estatu kolpia amantzutenetik frankistak, urrira arte edo, 36ko urrira arte edo, guntziala milizianak gehien frontean fusiarekin borrokan. Eta ordundik, hortik aurrera, nolabait, 39 arte edo, geota milizianak gutxi duela, eta presio baten ondorioz atzera guardia pasa zituztela. Historialari batzeko esateko, dekretu bat egontzala, ofiziala Republikaren gobernuak dializuna esaten zula, retaguardiako emakume guztiak diali bertziala atzera guardiana.
Baina, ofizialki badakigu hori ez dela izan, etzan dekretu ofizialik, baina bai entzan sekulako presioa emakumeak rol hori utz esan eta borrokalari edo orden tradizionala hausten zuen rol horrekin amaitzeko. Eta adibidez, Gasilamek bai, bastante aserrauta edo idazten zuen liburu hortan, nola emakume, adiez, diputat, oso progresistazian, Clara Campoamor, bezalako figurek, salatzen zituzten emakume milizianak. Emakume milizianak salatu zituzten esaten frontean zeduela ez borrokan, baizik eta prostituta lanak iten. Eta prostituta lanak iten zeudelako gizonak distraitzen zituztela eta ondorioz gaixotasunak harrapatzen zituztela eta beraz emakumeak hortik ateren bertziala. Eta horrelako salaketak ugariak izan zian, eta orduan beti errepikatu behar da, zenolako autu konstiente politikoa zen, frontean presio horrekin jarraitzea. Orduan, bai ikusten da, 36tik aurrera, 36ko urritik aurrera, miliziana gutxiago gontzia da frontean, baino, itortza bat inbertzaile, 39 arte, ehundaka miliziana gelditu zenak frontean borrokan, zuten ausardia. Oan jaztertuta pixkat ze parte hartzea dutizun emakumeak gerran zibian zehar, atzera guardian da retaguardian, emakume batzuk, frontean bertan hiltzean borrokan bitartez, guan bitartez, baina beste asko nolabait gerra ostean sekulako represioaren bitartez, sekulako represioa jasantzuten pertsona hori. Ikusi behar da, frankistak herritan sartu zianean eta behin behaien agintea markatu zutenean, represioa sistematikoa izan zela Espainiar estatu guztian, eta emakume hauek, azpimarratu behar da, ez zutela soilik represio mota bat jasen izan zela behin autu politiko konstante hori hartzea. Baizik eta hori jasen zuten bi represio mota izaten dena. Bat, emakume bideautako represioa izango zara orden tradizional horrekin amaitzea eta emakume tradizional horren figura horrekin amaitzea hori zanbatu nahi zuten eta nolait frankismoak bideratu nahi zuen emakume tradizional hori izatera nahi zan bideratu eta beraz zigortu etzan horrela. Eta bestetik gizon batek hartzen zuen autu politikoa izatea komunista zen gizon batek eduko zuen errepresio mota, baina emakumeak bi errepresio mota jasan bertzitula hori azpimarratu dela. Emakumeak frankistek abiara zuten errepresio sistematikoa denentzat, baina emakume bidautako errepresioa bai abiara zuten. Adibidez, Goierriko herri iadanetan, ez dakit danetan, iadanetan egon zian markajiak, frontean egon zen emakumeana, baina frontean egon zenaren emazteai, familiarrei, zenidei, oie guztiei, batzuin bintzat, markatu zieten. Markatzeko modu eraginkorrena zein zen. Frankista joaten zen beraien etxera, batzutan etxean bertan burua harrapatzen zieten, edo udaletxean bertan, segun eta herri bakoitza nola izan zen, ekartzen zituzten, rapatzen zieten hilea, batzui olio errexino ematen zieten, eta herriko plazatik edo hemen kale nagusitik edo paseatzera ateratzen zituzten, herri batzutan ikusi da Euskal Herrian kantiko batzuk, eskara sol kantatzen da eskua goian zutela buelta batzuk ematen, bat markatzeko eta bestetik humilatzeko eta barre egiteko. Hori izan, emakume bierautako errepresio mota, zergatik, ez dalako dokumentau gizonik hori pairatu zuen. Bestetik, beste ohiko errepresio motak izan zen emakume jasan zutena, bortxasko lana. Gizonak ere pairatu zuten bortxasko lana, baina adibidez, militarren kuartelak, militar horien etxea garbitzea, eraikin publikoa garbitzea, gizonak ere egiten zituen lan honek, baina frankistek erabili zituzten lan hauek nolabait bigarren errepresio mota bat sartzeko emakumea. Hau da, bortxaketak adibidez, testuinguru egiten ematen zean. Eta gizonak zituzten modu berta bortxatzen. Bestetikan, errepresio judiziala sekulakoa izan zen, ehundaka espetxeratzen zian emakumeanak, horren izadare Euskal Herrian dakaula Espainiar estatuko emakume biratutako kartzela hondiena, Saturraren kartzela. Erbestera joan zianean gehiengo bat emakumeak izan zian, herrian gelditu zianak, gerrara joan gabe gelditu zianak izan zialako, umeak hartuta, helduak hartuta, erbestera joan behar izan zian, herritik kanporatutako emakumeak ere pila bat izan zian, eta baita,
ezer gehiago gelditu ez, eta behar da emakumea 3-4 seme-alabekin herrian gehatzeko autu hain, eta gaina frankistek isun ekonomikoak esartzea, eta imaginau gerraosteko ekonomia batean, ama bat 4 seme-alabekin biziraun berri izatea, adibidez Beasain bezalako herri baten, eta guztiz markatuta zauden testuinguru baten. Eta horregatik bai azpimarratzekoa da, emakumeek bizituzten resistentzi auto horiek, askotan bai jo berri izan zuen horregatik estraperloa, merkatu beltzea, biziraun alizateko modun batean. Represioa eta askoz gehiago nintzen, baina nik uste gora